4 urteko umeak proiektu honetan okin bihurtu dira. Eta badakizu zergatik? Baitu, Abusu ikastolan gustatzen zaigu gure historia ikasleetakoarekin lotzea. 1977 urtean, guraso talde txiki batek ikastola sortu zuen, auzoko parrokiako beko solairuan. Urteekin, ikasleei kalitatezko hezkuntza emateko ilusioa handitzeaz gain, ikastola ere handitzen hasi zen. Begirada berezi bat jarri zuten Molino el Ponton irin fabrika sarrean. Eta hori da, gaur egun, Abusu ikastola eratzen duten eraikinetako bat. Proiektu honetan, ikasleek lanbideak ikasi dituzte, auzora joan dira dendak ikustera, ogi egiteko prozesua ere ikasi dute, baina horrez gain, garai hartan familiek egindako lana eta ahalegina ere ezagutu dute. Aukera eman diegu umeei tradizioa eta historia modu dibertigarriago batean ikasteko.